hizkuntza ezberdinak antolatzen ahalegintzen gara. Gainezuma da aldi bat oso guztiak jaurlaritzara bueltatzeko, erabilera joateko, eta klasikoak esaten ere irudide dauzala japoikoaren bizitzarenera urreratzeko. Bata egia, eta hortan dagoz teologia, filosofia, zertoia, katekesia. Beste bide bat da edertasuna, abaitasuna, artea, musikia. Horrekin gure edizionetan musikia zatitan erabiltzen dugu. Baina musika klasikoagoa edo tradizionalagoa, eta gero beste musika mota bat entzuko dugu, rock, pop ez dirakoa. Eta ez aiztu egiaz eta edertasunaz gain, hirugarren bidea dago aurrenetan aurreratzeko eta hiruretan importantea. Eta hori zela, ontasuna. Honek izatea, zintzoa